itxeri zaidan eska horrek ez dakit. Berak daraman jertxea erantzinion labin beste bat. Gizarte arau sendoenak ere, bere arrakalak dauzka, estruktura sendoenak dituen bezala. Arauaren eta arrakalaren arteko tentsioak sortzen ditu gozamena, mina eta deslotura. Horrela daude Uxue Alberdi idazlearen hetero izeneko narrazioetako pertsonaiak, desiraren, maitasunaren eta egonezinaren jokoan tenkatuta. Uxue ipuin liburua, hetero, narrazio liburua, 8 ipuin eta 3. ipuin liburu zuretzat. Bai, azkena orain dela 10 urte argitaratu genuen. Eta, 3. ipuin liburua da, baina esan oso diferentea dela. Ez daukala bat ere zer ikusirik aulki bat elurretan ia orain dela 20 urtekoarekin eta eulegirorekin. Beste gauza bat. Denetarik eginda, idazle moduen azken aldian, Uxue, bertsolari moduen bebazabiltz, eta esan duguna, denpori aurrera due, baina zenbat saltxatan sartuta aurreta gazte literaturan narrazioa, saiakerak eginda bai, novelak. Bai, ja denbora da, nire bizibide eta ofizio ditu dala bi horiek, bertsolaritza eta idazketa, eta nire eguneko lan ordurik importantena bintzat literaturari eskaintzen dizkiot, esango nuke duela dozena bat urtetik edo. Eta etengabeko lana da, eta etengabeko lan horren emaitza, batek ere ez daki nola eta ze formatan aterako den, baina, kasu honetan azkenengo 3 urteetako lana liburu honetan bildu. Etengabeko lan esaten gabiltzen, eta eguneroko lana dana, baina atzera begira jarri, eta esaten duguna 2 hamarkadatan zenbat aldatu den guztia, eta eskerrak badauden begirada batzuk eta zeurietartien, hori guztia jartzeko, zegoen esparrutik, gero hitz egingo dugu horri buruz bai, eta bertsolaritzan zelan egiten zaudeten oso ageriku edana, baina, narrazio eta literaturaren aldetik bai, 20 urte pasatu dira, ez dira alferrik pasatu. Espero du ez pertsonalki eta ez kolektiboki ere, pentsatzen dute bagoazela gauzak ikasten, bagoazela lenguaia irabazten, eta lenguajerik ez daukagunean zurtz gaude, eta uste dut idazketa eta bertsotan egiten den lana, dela ikuspegiak lantzekoa, baina ikuspegi horiek eta beste realitate batzuk izendatzeak lenguaia eskatzen du, kasu honetan lenguaia literarioa, eta horren bila lan egiten dugu guk, ez. Begirada zabal horren, beste fruitu bat esango dugu, eta izenetik zer iradokitzailea izango da izena bai, hitz egingo dugu horri buruz, hetero. Bai, zalantzekin eta beldurrekin ez da hasieratik egon den titulu bat, gehiago izan da, prozesuan ohartu eta ohartze horretan ausardia bildu eta ipuinen gainera begirada jakin bat isurtzeko erabaki bat, baina ez da gai baten inguruko ipuin bilduma bat. Begirada egingo diogu kanpoari, esan duguna, gizarte egitura hauei, begirada barrure bai, zure kasuan, begi bat, alain urrutiren naztala, ederra? Bai, oso ederra da. Bai, nik uste irakurlea segituan konturatzen dela, fikziora eramandako eta ipuin bihurtutako esperientzia horiek ez daudela idazlearen eta kasu honetan nire esperientziatik oso urruti, uste dut nabaritzen dela liburu pertsonal bat dela eta aldi berean elaborazio handiko liburua, eta orduan hor begi bat dago, benetakoa dirudiena, errealista da, ez da erreala, pintura bat da, argazkia eman dezakeena, hor dago hiltzea, hor dago marko doratu bat, urrezko kaiola bat ere izan daitekeena, begia biltzen duena, eta gero irakurlearen begira da, begi horrekin topo egingo duena, orduan denon artean sortzen da esan nahi kate hori. Marko horretan eta urrezko markoa izan daitekeena, eta hor mugitzen gara, eta esango nuke, emakumeek eta kategoria moduen hartun gizona baino bestelako mugimendu batzuk egiteko gaitasuna izan beharko dugula, baina zederra bai bidelagun onak topatzen dienien, eta euretako bat gonbidatu duzu gaur saiora. Bai, Miren Amuriza etorriko da,
elkarrekin eskuz esku aritu gara azkenengo 3 urtetan idazketan, bera laiztar argitaratuko duen playback novela idazten, eta ni honekin, eta gonbidatu dut ondo ezagutzen dituelako bai ipuinak, bai prozesua, eta bai ni, eta bai ilusio egiten zidalako. Laster, ez naiz hemen biziko, baina ibai hau izango da nire ibaia, doi abitagarria, nekatua, arrea. Industriaren zamaren gainean, eguzkiaren dirdaia. Ikaro zaharra, zubian zintzilik. Usu esan dugu markoa, testuingurua. Jarriko diezula narrazioei, jarri behar diogu testuingurua garenari bai. Bai, eta liburuek zorionez edo zoritxarrez titulu bat behar dute, eta asko markatu dezake edo bat ere ez. Tituluak ere egin dezake esan edo ez esan. Eta nik uste dut gerota gehiago, beti da nik, baina uste dut gerota gehiago izela esatearen aldekoa. Hitzak erabili daitezke garena eskutatzeko ere. Edo horako kortina bat sortzeko, garen horren aurrean. Eta uste dut, izenburu honek ematen diola testuinguru bat liburuari, eta niri ere eman dit, nire estruktura psikologikoa, nire testuinguru soziala, nire eraikuntza ulertzeko, beste argi baten. Irakurleari bai, gehituko nioke. Titulu honekin, ez dakit zer bilatzen genuen, edo zer espero genuen, baina ez espero genuena. Titulu honekin agian bestelako liburu bat itxaroten nuen nik neuke bai, eta orduan lana izan da ipuinez ipuin, zergaitik dauka titulu hau, eta momentu baten, eta sartuko naiz, eta jolas horretan, edo behintzet pentsamentu horretan partartuko dut irakurle moduen bai. Bai, irakurlearen espektatibak neurri batean manejatzen ditu idazleak, baina beste neurri batean irakurlearenak dira, idazleak proposamen bat egiten du. Eta egia da titulu batzuek pixua daukatela eta beste batzuk ez. Eta ni oso kontziente nintzen titulu honek badaukala bere pixua. Eta pixu hori da nik uste bere potentzia eta bere arriskua. Eta beste izenburu posible batzuk izan zituen, barruko narrazio batzuenak, adibidez, gizakiaren adin guztiak, izeneko ipuinarena titulu bihurtzea, baina oso, ez dakit, pretentziosoa edo egiten zitzaidan, ez delako gizakiaren adin guztiak biltzen dituen liburu bat, ez zait iruditzen, edo ukitzen gaituen ura ere izan zen izenburu posible bat, baina iruditzen zitzaidan poetikoa edo arinegia modu batean, benetan liburuak biltzen duen hori izendatzeko. Ze uste dut badaudela lanbro bat bezala edo arinagoak diren eta modu simbolikoan funtzionatzen duten ipuin batzuk, xamurragoak, goxotasun bat ere biltzen dutenak, baina uste dut badaudela beste ipuin batzuk golpea bilatzen dutenak, golpe batetik datozelako, edo zauri batetik datozelako. Orduan, iruditzen zitzaidan, adibidez ukitzen gaituen ura izenburu suabe egia zela, benetan barruan gordetzen duen hori izendatzeko. Orduan, ez dakit asmatu dudan. Oso titulo politxe da, Bai, polita bada, politegia agian. Zerk egiten gaitu emakume? Hori ere batzutan pentsatu behar dugulako, ezta? Zerk egiten gaitu emakume? Gizaki bat zerk egiten du? Emakume batzutan badalako kategoria bat eta badalako gizartean posizio bat hartzeko modu bat, baina horrek dakarrena eta apurtzen gabiltzazken aldi honetan gauzaskorekin, baina binarismo horretan emakumeak, gizona behar du bai, ezta? Bai, titulu honen arrisku nagusia nik uste dut dela pentsatzea heteroarauari buruzko liburu bat dela, eta pentsatzea saiakeratik hurbil egon daitekeen zerbait dela, edo aipatu duzun gai hau nolabait zuzenean jorratzen duen liburu bat dela. Uste dut heteroarauaren marko doratu horren barruan mugitzen direla pertsonaiak, baina nire intentzioa izan da ahalik eta ipuinik onenak idaztea. Eta nire lanketa ez da izan hainbeste kasu honetan emakume zerk egiten gaituen horri buruz pentsatzea, nire baitan badago horri buruz pentsatu izana eta horri buruz pentsatzea baita ere, baina kasu honetan gehiago izan da esperientzia bat elaboratzea eta barruan neuzkan zauri, irrika, gertakizun,
inpaktua eragin didaten paisaia, pertsona, harreman, hoiek ipuin bihurtzea, ahalik eta ipuin hoberen bihurtzea. Eta horretarako, azken 3 urte hauetan 8 ipuin idatzi baldin baditut ere, 100 irakurri ditut, eta irakurketak eta berri irakurketak izan dira askotan ipuina askatzeko bidea eman didatenak. Eta, autore batzuk aipatze aldera, ez, 2 ipuin dialogatuen atzean Truman Capoteren ipuin dialogatuak daude, adibidez, badago alderantzizko kronologia bat, Sehaska kanta izeneko kantua ipuina, eta kasu horretan Lorri Moorren ipuin batzuetan dago inspiratuta. Orduan, lanketa hori izan da, ez konplexutasunaren bila joatea. Ze iruditzen zait, literatura ez dela lezioak emateko leku bat, baizik konplexutasuna erakusteko toki bat. Orduan, gaia hor dago, baina jorratzeko modua, esango nuke, literarioa dela eta ez hainbeste pentsamenduzkoa. Bueno, gomendatuko dut Nerabeen garrasia, idazleak dira Telmo Lazkano eta Maitane Ormazabal. Gaia da osasun mentala, batez ere gazteena. Orduan, azaltzen dira zenbat arazo eukitzeituen mobilen erabilera desegokia, eta horrek ze ondoriok dauzkan da, adibidez, elikadura nahasmenduak, depresioa, autolesioak, jokabide suizidak, eta orduan, daude galderak, erantzunak, eta oso erresa da irakurtzeko. Orduan, edozeinek irakurri dezake, baino gazteak, batez ere. Noiz hasten da ipuin bat, da batez be, noiz amaitzen da. Hemen danetarik egongo da, eta hemen aspaldiko kontuei buruz hitz egiten zabiltze tarteka, eta hori, suposatzen dut, barruan egongo dela, noiz aterako zain, baina batez be, noiz amaitzen da. Niretzat zailagoa da, noiz hasten den konturatzea, hasten den momentuan etzarelako hartzen. Amaitzen zaren momentuan, amaiten duzun momentuan ohartzen zara, noiz hasi zen, ipuin hori zure barruan sortzen, ez? Badaude ipuin batzuk, ez dakit, adibidez Irla izeneko ipuinak nire barruan daramatza ia 20 urte. Bizipen horiek izan dituen momentuan bertan, ez? Kubara egin genuen bidaia bat, orain dela 18 urte, esango nuke. Hango errefuxiatuekin egotera, eta ni asko markatu ninduen bidaia bat izan zen. Eta bueltako gaizkinean bertan pentsatu nuen egunen batean, horri buruz idatzi ezakit nahiko nuela edo beharko nuela. Baina 20 urtetan saiatu naiz. Saiatu naiz ez hainbeste idazten, baina bai begiratzen eta sentitzen, garai hori oharrak hartzen, baina ez nuen topatzen modurik, neu eroso eta idazten nuenarekin konforme eta zintzotasunez idazten sentsazio hori ez nuen lortzen. Eta azkenean, ze kuriosoa den, teatro testuaren formak lagadit errealitatea nolabait filtratzen, ez? Eta kontatzeko toki hori bilatzen. Beste ipuin batzuk ere, nera bezarora begirada bat dira, badaude beste batzuk bidera atera direnak, adibidez alargunak ipuina, idazten ari nintzen bitartean etorritako, edo bizipen batzutatik etorritako ipuin bat da. Gizakiaren adin guztiak hementxe gertatzen da, hor. Eta hori bai, gertatu zen momentuan bertan pentsatu nuen hau ipuin bat da. Eta uda bat eskaini nion ipuin hori borobiltzeari, ez? Orduan, noiz bukatzen da? Nik badaude idazle batzuk, nire lagunak ere bai, ez? Lehenengo egiten dutenak dena bota, ez? Zirriborroa nolabait esan dena bota eta gero txukundu, nik ez. Nire metodoa edo da oharrak hartzen ditut, ohar asko. Uzten ditut hor elkarrekin, igurtzi dezaten elkar eta beratzen uzten ditut. Baina idazketan ez dut aurrera egiten, hau da, bigarren parrafoa ez dut idazten lehenengoa finkatu arte. Gero badago jakina errepaso bat, baina nik bukatzen dudan momentuan normalean badakit bukatu dudala. Orraztuarik eginda dau, lana egiten joan zera? Orrazten dut aldiro, etengabe hasten ez hasieratik. Orduan, lehenengo parrafoa, agian irakurtzen dut 200 aldiz, edo 500 aldiz, eta
eta ikusten baldin badut ez dela hortik, gorputzak esaten baldin badit gezurretan ari zara, edo esageratzen ari zara, edo norbait konbentzitu nahian ari zara, edo gorputza isten baldin bada, askotan ez dakit zer, baina badakit zerbait gaizki egiten ari naizela. Eta jarrait irekitzen baldin bada, badakit jarrait hortik dela. Orduan horri kasu egiten diot. Badira gauza batzuk arrazionalak direnak eta beste gauza batzuk ez, ez? Zu hartzen zara egiten ari zaren horrek harrapatzen duela, harrapatu nahi zenuena, edo zerbaitek ihes egiten dizu, edo zerbait kontatu nahi zenuen eta nahi gabe beste zerbait kontatzen ari zara. Bueno, hori da bilaketa, ez niretzat da pixka bat zure nota bilatzea, ez? Eta nota hori da zeurea bakarrik dena, baina zuk sentitu behar duzu ez dagoela hor impostura bat, ez? Esatezu bai, hau ni naiz, nire vibrazioa da, ez? Eta askotan ez da bat ere erresa, ahots hori topatzea, beste batzuetan bai. Alegin horretan, eta esan dugu, eskarmentua da urte asko ja idazten Uxue eta Purtsuet, bakoitzaren estiloa eta bakoitzaren bidea topatzen bebai, esango nuke eta oso ados nagu, oso liburu garaikidea dela, ez bakarrik zuk idazteko izan duzun behar izan hori, esan duguna, konplizitatea bestaldetik eta Kubako bidaiaren ipuina aipatu didazu esate baterako, ni neube orain egongo nintzateke prest hori irakurtzeko eta hori ulertzeko kontatzen duzun moduen. Orain arte, bestelako eskemo batzutan mugitu garalako, nortzuk dira pertsonaiak, hemen emakume gizon esaten gabiltzelako, baina nortzuk dira pertsonaiak ipuinetakoek, eta oso sutila da dana, eta oso maitasun asko dago. Alkar maiteko dira eta alkar zainduko dira, naiz eta esan dako, bestelako begirada batetik bagabiltzen bebai. Beto, hori eskartzen dizut zen eretzat baldintza bat da. Oso kursi gelditzen da, baina nik maitasunik gabe ezin dut idatzi. Ez dakit, baldin badago, ez dakit, amorro hutsa, edo mendeku hutsa, edo... Ez dit funtzionatzen segurazki nik bizitzaztu dalako horrela bizi. Ez normalean afektuak nahastuta agertzen dira, eta norbaitek amorro handia pizten dizunean, edo mina handia eman dizunean, bada, zuk ere espektatiba batzuk zen euskalako, esperantza batzuk zen euskalako, maitasun bat egon delako, edo ez nahastuta datoz. Aita nola ez dugu maiteko? Bai. Bikotea nola ez dugu maiteko? Irakasten diguna, irakatsi diguna nola ez dugu maiteko? Nik uste hor mugitzen direla ipuinek, ez? Eta hori dela hain zuzen heterok seinalatzen digun toki hori, ez? Hau da, Jule Goikoetxearekin hitz egiten behin, ez? Esaten zian, karo, eskio hori da, kakoa kontua da, ari garela esaten feminismotik familia kuestionatu behar dugula, edo hautsi behar dugula, edo aldatu behar dugula, bikote harremanak, maitasun erromantikoa, aita kulturalak, hori dena, ez? Baina, klaro, hautsi nahi duguna edo aldatu nahi duguna da egin gaituena, eta kasu askotan eutsi gaituena. Eta haren gainean, etzan gara, eseri gara edo jarri gara zutik askotan, ez? Orduan bada gure lurra ere. Eta niretzat hori da interesanteena eta zailena. Hau da, nola harremantzen gara gu figura horrekin, ez? Aitarekin, patriarkatuarekin, aita kulturalekin, aita biologikoekin, aita politikoekin, miretsi ditugun edo elikatu gaituzten, edo, hor dago niretzat mamia, ez? Zer gertatzen zaigun aldi berean kontrako bi indarrek eragiten digutenean, ez? Aita hil nahia eta aitari bizirik eutsi nahia. Eta uste dut berdina dela sistema politikoetara eraman da, zergatik kostatzen da inbeste sistemak aldatzea, kontrako indarrak daudelako. Eta ez bagara zintzoak, uste dut gure buruari trampa egiten ari garela, edo ni behintzat trampa egiten ariko nintzateke, ez? Orduan, hemen pertsonaiak dira alabak, semeak, aitak, aita politikoak, lehen esan dako ez, errefuxiatu politiko miretxiak, editoreak, kultur munduan maite gorroto izandako jendea, hor daude denak, gure mundu txiki hontan oso gertu paisaiak ere ez dakit oso errekonozibleak dira, liburua
Zarautzen hasi eta Getarian bukatzen da, esango genuke. Orduan, badago joku hori, ez? Hurbiltasunaren eta ezaguna den artean, eta ezaguna den horren artean, eta ikustea kostatzen zaigun edo erresistentziak dauzkagun horren artean. Kafkaren itxura aldaketa. Niretzako xok bat izan zen liburu hori. 20 urte nituela edo irakurri nuenean. Eta nik uste dut ez zetela halako xokik beste liburu batekin jaso. Eta barruan gelditu zitzaidan liburu horren indarra eta uste dut eragin handia izan duela nire literatur bidean. Sade Markisaren Justine edo Justina, 18. Mende bukaeran idatzia, Sade Markisak bere biziaren zatirik handiena Bastilan pasatu zuen preso. Biziki maite dut nola preso izanik ere eta harreman egiazkorik ukangabere, nola fantasmatzen duen erotismoa, nola idazten duen pornografia. Iduritzen zaidalako beti pornografia edo erotismoa idazteak hizkuntzari bizia emaiten diola, alako ikara bat emaiten diola. Lurrera heltzeko liburu bat aukeratzeko ekarri dut Jose Azurmendiren Azken eguna Gandiagarekin. Alde batetik daukalako filosofo handi baten zorroztasun eta zehaztasun filosofikoa, baina aldi berean hitz egiten du poeta lurra asko maite zuen poeta baten begira, Vitoriano Gandiaga. Orduan hor elkartzen direnean filosofia eta poesia beti agertzen dira oso gauza emankorrak. Mendian, Gandiagak ez zuen kontu asko esaten, baina Gandiagarekin mendian ibiltzea errebelazio etengabeko bat izaten zen, hitz askoren beharrik gabe. Non paratzen zen urrun begira, zer ukitzen zuen hor, zeri gelditzen zen hemen erreparatzen. Bezan dugu bidelagun eta lagun bebai, Mirens moduz? No. Etero eskuartean hartuta, hurbiletik jarraitu zule, esan digu, Uxuek prozesu guztia? Bai, ipuin guztiak, iaia idatzi ala, esango nukenik irakurri nituela eta komentatzen genituen, eta orain berriro dena batera irakurri dudanean, eta bata bestearekin nola artikulatzen diren ikusi dudanean, beste irakurketa bat izan da oso desbardina, bai ipuin bakoitzarena eta bai liburu osoarena. Esan digu, Uxuek, forma hori bilatzen ipuin guztiei oso ezberdinak ebron artien. Oso ipuin ezberdinak dira, hor ikusten da ariketa bat egon dela eta idazteko ariketa bat. Bai batak bai bestiek zaupe bai zure liburuen Miren egin zenuen hori eta esan duguna hizkuntzarekin eta hitz egiteko moduarekin eta kontatzen dana garrantzitsua da, zelan kontatzen dan bai? Bai, eta hau, biok ere askotan hitz egin izan dugu honi buruz, lengoaia lantzeari buruz, eta kasu honetan istorio bakoitzak, liburu bakoitzak, kasu honetan ipuin liburu bat izanik, istorio bakoitzak behar duela bere kodigo propioa, eta nik horrela ulertzen dute hizkuntza, ezta? Nolabait esan soinu banda bat balitz bezala, hitzek badaukate funtzio bat esan nahiak ematea eta esan nahiak esaldiak osatzea dena, eta beste bat Uxuek aipatu duena lehen, hortik haratago doana beste informazio osagarri asko ematen diguna. Orduan nik uste dut oso importantea dela musika hori ahalik eta gehien doitzea testu bakoitzari. Ipuin baterako edo novela baterako hartu dituzun erabakiek behar bada beste baterako ez dizute balioko, ezta? Baina nik uste horrexetan datzala gure lana eta gure erronka eta zor diogula hori ez bakarrik literaturari, baizik eta hizkuntzari. Nik esango nuke liburutegia haurtzaroan hasiko zala, eta hemen dagoen libururik zaharrena, biok umetan asko maite genuena, Bernardo Atxagaren Txitoen historia dela, baina gero dauka beste parta kolekzionismoarena, eta hori Mikelek hasi zuen interneten.
Bai, eta hori hasierakoa izango zen, Holandako bigarren eskuko denda batean aurkitu nuen Anton Dabadiaren eta Shaoren gramatikari buruzko ikasketak. Eta liburuekin pixka bat fetitxista naiz, eta gure ondare bibliografikoa pixkat kezkatzen nau, eta horrezi nintzen alako adikzio moduko bat merkea dana momentuz, baina altxor politak ematen dituena. Nik esango nuke liburutegiak deskribatzen gaituela, liburuen artean bizitzeak eta liburuak baita fetitxismo maila honetan maitatzeak ere definitzen gaituela gehiago liburu batek baino gehiago, ez da? Bai, Txalapartan editorean nintzenean askotan eratzuten genuen argitaletxe bat bere katalogoa da, bere liburu guztiak, ez, dana sartzen dana. Eta liburu bat baino segurazki liburutegia izango da. Ze liburutan biziko guinateke nik uste horretan ere ados gaudela, ez dugula liburu batean bizi nahi. Ez, bizitza hobea da liburuekin, baina bizitza beti da hobea liburuak baino. Liburu artean eta liburuak idazten ere posibizi gara, eta nire oso zoriontzuk inango da literatura beste gauza gutxiren pareko, ez? Baina badu Arkaitzkan ipuin bat Camarillo brillo izenekoa, eta nire egiten da galdera hau non biziko zeinak, eta berak erantzuten du musikan, ez? Biziko litzatekela liburutan baino gehiago, eta nik uste dut hori aukeratuko nuela. Ez dakit ze kantu hori beste dilema da litzateke. Bai, garren dilema bat da. Baina liburutan baino gehiago musikan. Sentitzen zoie batek eta bestiek biluzten zaretela, dinot, oso izen ezagunek diez zuenak. Bertsolari moduen zabiltzie be bai, ez dakit horrek erantzunkizun ekstra bat ematen duen, idazle bat, izena eta bizena, zuek liburu beti idatzi, eta zuen lagun askori gertatu zaio be bai, eta danok ionek zer idatzi duen, edo ia zer egiten duen, pisua da, ez, ikusten da zegoen artien, horrelako laguntza behintzet badauela, eta alkarrekin egoteko eta babesteko nahi hori, bai ematen du, pisua, Usu Alberdi, Mirena Muriza, zeuen izenarekin liburu bat kaleratziak. Bai, nik uste denak bezala aldebiak dauzkala, ez? Alde batetik guk eduki dezakegu ikusgarritasun bat, beste batzuk igual ez daukatena edo gehitxoago kosta dakiekena, eta beste alde batetik egon daitezke espektatiba batzuk, edo guri buruzko edo gure lanari buruzko aurre iritzi batzuk, ez? Baina nik uste dut batez ere edo guri behintzat elkarren arrimuan ibiltzeak eman egiten digula askoz ere gehiago, eta asmatzen dugula orekatzen apur bat, ez? Gure kasuan bertsotan eta idazten arituta, ez? Bata oso barrurakoa da, bestea oso kanporakoa, eta sortea daukagu bi gorputzaldi hain desberdinak diren horietan sortzen zaizkigun deskonpensazio guzti horien barruan, badaukagula ondoan jendea, bietan mugitzen dena eta apurtxo bat, ez? Oreka puntu horiek elkarri gogorarazten laguntzeko. Bai, eta gero, egia da, nik uste hemen beste aurki bat egongo balitz, Nerea Ibarzabal egongo litzateke horre xeritaz, egia da, hirurok ari garela, aritu garela, Mirenek oraintxe bukatu berri du bere novela, laiztara argitaratuko dena, eta Nereare ari da idazketan, eta uste dut Nereari esan niolanik momentu batean baino gehiagotan, eta desiratu izan dudala, Minnesotako idazle bat izatea, askotan esaten da, idatze zazu zure gurasoak hilda baleude bezala, eta askotan nik pentsatu du, gurasoak bakarrik balira. Hau da, oso herri txikian bizi gara, gure bizitzei buruzko datuak dauzka jendeak, espektatibak, irudikapenak egiten ditu, baina iruditzen zait, gure jardunak ere erakusten digula, bakoitzak irakurtzen du bere beldurretatik, bere aurre iritzitatik, bere desiretatik, eta libre da irakurketa hori, baina gu ezin gara egin besteen irakurketaren arduradun. Orduan, ari baldin bagara eta gure ahotsari ateratzen uzten baldin badiogu, bai kantuz, bai idatziz, ardura daukagu gure hitzena, baina interpretazioen ardurarik ez daukagu guk, ez orduan, hor sortu daitezken gora beretan, Mirenek esandakoa, elkar babestu eta batzuetan norberaren buruarekin fikzio bat egin eta pentsatu Minnesotan ari zarela idazten eta denok hilko garela, eta ez garela hain importanteak. Novela berri bat, Miren? Bai. Eta aurreratuko dugu? Nik esango dut, berai lotxa emango diota. Iruditzen zait Mirenek idatzi duen novela Euskal Literaturako mugarri bat izango dela.
Asko aipatuko da hizkuntza eta hizkuntzaren erabilera, baina oso murriztailea litzateke hori bakarrik esatea. Uste dut hizkuntzarekin egiten duenak, sortu du Gazte hizkera bat, lako rural poligoneroa, eta uste dut egin duela gauza bat orain arte ez dena egin euskaraz. Eta erabat ardatza euskararen lurreko 8. geruzan jarri, baina hain zuzen horregatik zikindu ahal izan duela berak nahi duen guztia eta horretarako behar dela bera daukan belarri milenario hori, eta ausardia orain arte egin zitezkeela ez genekien gauzak egiteko. Baina ez baina bai, Pascual Lapontek idatzi zuen, eta Anton Olanok itzuli zuen. Elkarrek 2007an Donostian argitaratutako liburua da. Eleberria ez uste batekin hasten da. Itsasontzia Palmarantz abiatzen denean, han konturatzen baitira ikaskide bat, Marion, lehorrean geratu dela. Hasteko Viktorrek beragotik kontatzen dugu historia. Geroago, eleberrian ikasbidaiko 2 arduradunak aurkeztuko dizkigute, guztiz desberdinak dira. Carmen heziketa zorrotzaren aldekoa, eta Antonio berriz heziketa malguaren aldekoa. Bi irakasleen arteko harremanak ere ez usteko galanta emango digu kontakizunaren bukaeran. Eta horrek gazteon arteko abenturen tartekaturik handitu egiten da eleberriaren tetxoa. Nerabeek nortasun propioa bilatzeko egiten duten ahaleginean zentratzen da testua. Horrez gain, autoritatearen eta askatasunaren inguruan hausnarketa egiteko aukera ematen digu, era umoretsu batean kontatutako historia honek. Horregaitik nire iritziz, nebarabe batentzako eleberri bikaina da. Identifikatuta senti daitekelako eta entretenegarria delako. Hizkuntzarekiko konpromiso hori esaten gabiltzena, badaukazuena eta gainera oso ondo lantzen zuena bai eta talentu handiarekin lantzen zuena batek eta bestiek, eta hori bakarrik ez, apurtxuet esan didazu bai, belarri milenari hori ez da, zeuk bai, usue, zeuk bai miren aurreko liburuen, zelan jasotzen da, pasatako dana, oso garaikideak eta oso gaur eguneko emakumiak zarielako, baina ikusten dabe bai, pisue eta atzetik datorrena eta zer gaitasun daukazuen kontatzeko hori detaile askorekin. Horrek asko harritzen abirakurle moduen, zelan egiten da hori? Nik uste lana eginez. Badago, Oian Aranak esango luke etnografo lana. Badago? Bai, badago keinuak biltze bat, badago pertsonen hizketa identifikatu eta erreproduzitzeko gusto bat. Azkenean ikuste, bai miren eta bai bioi asko gustatzen zaigula jendea hitzetatik harrapatzea edo disfrutatzen dugula jendearen hitz egiteko moduak imitatuz. Eta, uste dut, badagola, hori jasotzen dugu eta jasotzen dugu badakigulako horrek beste gauza batzuk denotatzen dituela. Horren azpian daude munduak, daude garaiak, daude paisaiak, eta ez bakarrik lehengoak. Badago memoria ariketa bat, ni behintzat pertsonalki memoria ariketekin lan handia egiten dut, eta hori ez da, nera bezarora joan, edo nire lehenengo maitasunetara joan, eta maitasun horrek inpaktatzen zaitu zuretzat importantea izan zelako, baina importantea ez da inbeste garai hartako maitasun hori, baizik maitasun hori zerk inguratzen zuen. Eta hain importantea izan zen ez harreman hori edo toki hori, errez xamar jaso ditzakezu garai hartan zirrarara egiten zizuten pertsonak, hitz egiteko moduak, deskubrimentuak, zertzen diferentea, nola begiratzen zenuen zuk, eta uste dut hor... Ze memoriarik eta bai. Hor dagoela, gustatu egin bertizu. Bai. Uste dut gakoa hor dagoela, ez? Beste batzuk, beste gauza batzuetan entretenitzen dira, eta mirenek ere askotan elkarrizketak egiten ditugu, pertsonaien atzean dauden ahotsak bilatu egiten dira, jendearen gana joan, berba zerrendak egin, buruan gelditu zaizkizun esaldiak, nik askotan esaten dut, ni hitzetara kateatuta gelditzen naiz. Eta askotan badakit hitzek lehengo kapan esaten dutena, baino gehiago esaten dutela, eta nire gorputzak ulertzen du zerrari zaizkidan esaten betik, baina askotan arrazionalki engainatzen du nire buruan nahiago dudalako lehengo geruza bakarrik sinistu.
Eta urteetara konturatzen naiz, benetako esanahiak hasierat nabaritu nituen horiek berberak zirela, baina pertsonaietara ekartzeko, nik uste oso interesgarria dela joko hau, ze pertsonaiek gauza bat esaten dute, baina esaten dutenaren azpitik ari da gertatzen gauza guztia, ez? Ordan hori jaso behar dute ipuinek, eta nik uste dela arreta konkretu bat lantzen dena, eta da giza espeziarekiko arreta ahalik eta konplexuena. Hori gara, bebai, hortik gatoz. Hori baina askoz gehiagoena, baina hori bebai egiten duzun ariketa bat, orain arte egin duzuna, miren, zeupe bai zure liburuan. Bai, askotan idazteari buruz ari garenean, imaginatzen dugu, idazle batek egiten duen lan bakarra idaztea dela, eta izeberraren azpian dago, Uxuek aipatu duen geruza guzti hori, batzuk bilaketa hori egingo dute kanpora begirago, beste batzuk bilaketa hori barrura begirago egingo dugu, eta gero bakoitzak gustura non dagoen eta zerekin konektatzen duen nik uste hortxe dagoela, zuk egin ditzakezu nahi duzun planteamentu guztiak eta enfokatu zure lana alde batetik edo bestetik, baina Uxuek esan duena, guk esate baterako disfrutatzen dugu, jendeari begira, harrapatzen jendeari eta beraz geure buruari begira ere bai, orduan da obserbazio lan kontinuo bat eta lan horren parte handiena, gehiena, ez da zuzenean gero igual testuetan agertuko, esplizituki ez behar bada, baina jasotze hori eta apur bat zure inguruan mugitzen den hori irakurtzen saiatzea, guk atzera ere asko begiratzen dugu, atzeko hori guzti hori ere nolabait gure parte badelako, ez dakit Uxuek. Bai, esango nuke, are ipuin edo historio futurista bat idazten ariko bagina ere esperientziak zeharkatuta gaudela, nahita ez? Orduan, memoria ariketak ez dira bakarrik, ez dira nostalgia ariketa bat, edo ez dira besterik gabe joan den hori jasotzeko ariketa bat, baizik gaur nor garen eta zer irudikatu dezakegun imaginatzeko ariketa bat ere bada, ez? Orduan, gero niri asko gustatzen zait adibidez, halako gertutasunean lan egiten dugu, elkarri istorioak seinalatzea ere, ez? Batzuetan geuk ez ditugu ikusten kontatu genitzakeen istorioak eta ikusten ditugu bestearengan, ez? Eta momentu batean zerbait ikusit esatea hau Mirenek idazteko istorio bat da, edo hau Nerearen pertsonaia bat da, edo ez hau eta aurreko batean ez hitz egiten genuen polita litzatekeela momentu batean esatea elkarren ipuinak idaztea, ez? Ze batzuetan hainbeste ezagutzen dugu ez bakarrik idatzi duen emaitza hori, baizik azpiko lan hori, bertso saio batera goazeneanik badakit nor den Mirenen publikoa. Badakit norekin emozionatzen den, badakit nor daukan buruan gai bati erantzuten dionean, bere hitzak nondik datozen, soinu banda hori nolakoa den, zer ukitzen dion. Eta orduan, gozamena da konfiantza horretatik kide izatea, ez? Ze azken batean bizitza da gure lehen gaia. Eta bizitzako minak eta pozak eta zirrarak eta desengainuak, eta orduan hitz egiten dugu liburu ez, baina literaturaz hitz egitea bizitzaz hitz egitea da, eta orduan eukitzea bizitzarako lagunak, gauza handia da. 32 urte atzera idatzitako saiakeraren edizio berritua. Bere osotasunean, gure herriaren ezagutzak itzikagarria izaten segitzeko. Marrazki, laburpen, kantu eta esaera zaharrez ederki hornitua. 2 ataletan banatutako eleberria. Lehenengoak gazte nafar talde bat aurkezten du, karlista familiakoak gehienak. Bigarrenak, Nafarroako mendi batean bizi eta lan egiten duen maisua. Historian oinarritutako fikzio sinesgarria. Atzean utzitako adiskidetasun bati segida emateko, hasi dira gutunak trukatzen Mon eta Aia herrikideak. Hainbat arrazoirengatik korapilatu zitzaien harremanari bidea irekitzeko. Gure alde segurutik kontatzen dugu, gure alde itxutik. Molly Malone Cooken aipu bat da, eta uste dut idazleok gure puntu itxuetatik ere idazten dugula. Segurazki irakurleak identifikatuko ditu, guk ikusten ez ditugunak,
baina irakurleak ere bere alde itxutik irakurtzen du. Eta segurazki identifikatuko ez dituenak izango dira bere alde itxuak.